Egunon, lurreko barneko dinamika ikusiko dugu gaur. Badakizue gure planetaren kanpoaldean erliebe asko daudela. Nola demontre sortzen diren horiek? Ba bueno, hain zuzen be, lurra planeta bizia dalako. Etengabe ari dira aldaketak gertatzen bertan. Eta materialak denbora guztian ari dira mugitzen. Eta horrela sortzen dira erliebe mota desberdinak. Bueno, eta zer dela eta da dinamikoa gure planeta? Zerk mugitzen du guztia. Bueno, azken finean, beroa da eragilea. Eta beroak bi iturri ditu. Alde batetik, planeta sortzean, eroritako asteroide, meteorito, hobeto esan da, meteorito guztien talken ondorio sortutako hasierako berotasun horren ondarrak ondino nabari dira gure planetan, eta bestetik, elementu erradioaktibo batzuk, badakizu desintegratu egiten direla, adibidez, zentral nuklearretan erabiltzen den uranioa, eta horrek sortzen du ere berotasuna. Eta berotasun horrek zer nolako aldaketak sortzen ditu? Ze ondorioak sortzen dira hortik? Beno, ondorio guztien azalpen orokor moduan, teoria garatu egin zen, plaken tektonika izenekoa, eta horren barnean azaldu egiten dira zergatik gertatzen diren lurrikarak, zergatik eta non sortzen diren sumendiak, zergatik gertatzen dira tolesdurak eta zergatik apurtzen dira materialak, nola sortzen diren harri metamorfikoak, nola garatzen diren harri magmatikoak. Guzti hori azaldu egiten dau plaken tektonikak. Eta zein da mugimendu honen eragilea? Esan dugu berotasuna. Astenosferako material bero-beroak gorantz joaten dira dentsitate gutxiago dutelako. Gorantz joatean aurkitu egiten dira litosfera plakekin eta banandu egiten dira alde banatara. Jakina mugimendu horretan pizkanaka hotzitzen joaten dira. Dentsitate handitu eta orduan beheruntz joango dira. Beheruntz pizkanaka berotuko dira eta zirkulu hau, zirkuitu hau, korronte hau itzingo da. Eta korronte horiek astenosferan sortzen direnak konbekzio korronteak deitzen dira. Beraz, litosfera plaka desberdinetan bananduta dago eta plakeak haien artean ikutzen daude eta ertz mota desberdinak sortzen dira. Kasu batzutan plakak aldendu egiten dira, hau dira plaka divergenteak. Beste leku batzutan aldiz plakak hurbildu egiten dira eta talka egiten dute. Hauek izango lirateke plakak edo ertz barkatu konbergenteak. Eta badaude beste gune batzuk non plakak mugitu egiten diren paraleloki baina kontrako zentzuan. Horiek izango dira ertz transformatzaileak. Hemen hobeto ikusten da, kasu honetan hurbilketa da, hau izango litzateke ertz konbergentea, ez hau plaka izena txarto dago jarrita irudi honetan. Beste kasu batzutan plakak urruntzen ari dira, beraz hori izango da ertz divergentea, eta kasu honetan plakak mugitu egiten dira paraleloki, baina kontrako zentzuan, eta horiek izango dira ertz transformatzaileak. Hau izango litzateke ertz transformatzaile zatitxo bat. Divergenten kasuan dortzalak sortzen dira, litosfera ozeaniko berria sortzen da hor, konbergenten kasuan posiblea da, bat izatea adibidez ozeanikoa, eta beste bat kontinentala, beraz, hemen sortuko den izango da fosa bat, eta kontinentearen ertzan sumendiak eukiko dituen mendilerro bat agertuko da. Aldiz, ozeaniko eta ozeaniko talka egiten badute konbergentzia ertz honetan sortuko dira irla volkanikoak, holan filan arku forman egongo direnak eta fosak ere agertuko dira. Kasu bietan, subdukzioa izeneko prozesua gertatuko da. Beste kasu bat hemen agertzen ez dena, izango litzateke bi litosfera kontinental talka egingo balute. Kasu horretan, obdukzio izeneko prozesua gertatuko litzateke. Ertz mota guztietan lurrikara gertatzen dira, batez ere transformatzaile eta konbergentetan. Eta lurrikarak zer dira? Bueno, materialak apurtu egiten dira. Hasierako fokoa, deitzen da hipozentroa, foku horietatik sortzen dira uhin sismikoak eta uhin sismikoak momentu batean ailegatzen dira azalera. Hasierako puntu hau epizentroa deitzen da eta hortik jarraituko dira uhin sismikoak hedatzen.
Uhin sismiko bizkorrenak P motatakoak dira eta kasu horretan partikulak lurrekoak mugitu egiten dira atzera eta aurrera. Pizkat beranduagoa S uhinak ailegatzen dira. Partikulak kasu honetan mugitu egiten dira aurrera eta barkatu, gora eta bera. Rayleigh uhinen kasuan zirkuluak eginez mugitu egiten dira uhinak. Eta L motatako uhinen kasuan ezker eta eskuma mugitzen dira partikulak. Ertz horietan ere agertuko dira tolesdurak eta hausturak. Tolesen kasuan presio bat gertetzen denean, adibidez ertz konvergentetan, materialak nahiko plastikoa baldin badira tolestu egiten dira eta sortzen dira goragune batzuk antiklinal deitzen direnak eta sokogune batzuk zeintzuk sinklinalak deitzen dira. Beraz, antiklinal, sinklinal, antiklinal, sinklinal, horrela tartekatu egiten dira. Austurin kasuan, posiblia da harria, molan deskompresioaren ondorioz, adibidez, ertz divergente baten, bloketan apurtzea, arrakala batzuk agertzea, arraildura batzuk, baina blokeak bertan gelditzea, elkarren artean desplazatu gabe, horiek ezingo dira arraildurak. Baina gerta daiteke austura gertatu eta gero bloke bat bestearekiko desplazatzea, edo igotzea, edo jeistea. Kaso honetan, irudionetan, ikusten dana da, ertz konvergentetan agertzen dana, hurbilketa bat gertatu dalako. Eta sumendiak. Sumendietan, badakizue zonalde batzu daudela, badaukagula sumendi kono bat, badaukagu krater bat justu erdian, konektatuta dagoen atximinia batetik eta ganbara magmatiko bat dago azpian, magma, non magma egongo dan. Magma hori kanpora ataratzen denean bere osagaiak bereiztu egiten dira, alde batetik lava, koladak, likidoak sortuko dira, beste alde batetik magmaren barruan zeuden gazak askatu egiten dira, eta bestetik osagai solidoak, piroklastoak ere bereiztuko dira. Izan daiteke errauts volkanikoa edo lapilli edo bomba volkanikoa, tamaino handiak direnak. Espero dut baliagarri izatea azalpen guzti hauek. Gero arte.